Ongi etorri, Maria Oianguren dut izena eta kurtz honetako irakaslea naiz. Ondorengo minutuetan, gatazka egoeran dauden lurraldeak, alternatibak, ikuspegi partekatuak eta prozesu kolektiboan eraikitzen nazioarteko online ikastargoaren bigarren edizioaren aurkezpena egingo dizuet. Gernika gogoratuz eta Gernikatik mundura elkartean ekimena da. Honako hauekin lankidetzan. Tolimako eta Amazoniako Unibertsitateak Kolonbian. Coimbrako Unibertsitateko Gizarte Ikasketen Zentroa Portugalen. Mozambikeko Unibertsitate Katolikoa eta Horizonte Azul, Elkarte Soziokulturala Mozambiken. Eta azkenik Euskal Herriko Unibertsitatea. Proiektua garapenerako lankidetzaren Euskal Agentziak finantziatzen du. Kurtzoaren helburua. Faktore transnazionalek 5 lurraldeetan duten eragina aztertzen da. 2 lurralde berri bigarren fase honetan. Cabo Delgado eta Maputo Mozambiken, Cajamarca eta Kaketa Kolonbian, eta Busturialdea Urdaibai Euskal Autonomi Erkidegoan. Izan ere, kanpoko eragileen jarduerak arriskuan jartzen du haien etorkizuna modu autonomoan zehazteko gaitasuna. Gainera, lurralde horietan dauden gaitasunak indartu nahi dira, aukera propiak definitu eta eraiki ahal izateko. Proiektuan jasotako jarduera oso garrantzitsu bat formakuntza da, eta hori izan da hain zuzen ere ikastaro honen sorburua. Era horretan, formakuntza horren nortasun ezaugarria da, neurri handi batean, aipatutako 5 lurraldeetako lantaldeek burutzen duten ikerketan emaitzak ezaguturaztea. Kurtzoaren metodologia. Aurreko fasean, ikerketa horiek egiteko metodologi bat definitzeko ahalegina egin zen, eta liburu bat argitaratu genuen. Liburu honetan, ikuspegi alternatibo bat izatea, errealitate ikuspegi horretatik aztertzea, eta errealitate honen aldaketan esku hartzea ahalbidetzen duten tresnak azaltzen dira. Eta hauxe bera da asmoa eta erronka aldi berean. Tresna horiek lurraldeetako eragile desberdinei balio diezaietela, aurrez aurre dituzten agertoki berriak ulertzeko eta alternatibak proposatzeko. Kurtz honetako modulo desberdinak liburuko kapituloekin egiten dute bat. Metodologiaz ari garenean ez gara gauza abstraktu eta teoriko azari, baizik eta beste ikuspegi bat definitzeko eta lantzeko tresna bati buruz. Horretarako, errealitatearen eskakizunekin, aukerekin eta mugekin kontsekuenteak izan nahi dugu. Gure ikastaroa ez da neutroa. Gure ikastaroak lurralde ezberdinetako proposamen alternatiboak aurkitzeko prozesuan trebatu nahi du. Arau esparru bat ezartzea funtsezko elementua da proiektuan. Baina etorkizun desiragarria eta posiblea zein izan behar den agertzen duen ikuspegi bakarra ez dagoen bezala, ezin da pentsatu edozein denbora eta lekutarako balio duen marko unibertsal bakar bat dagoela. Baina bai, arau erreferentzi bat izatera behartuta gaudela. Horretarako, erreferentzi hauek erabiltzen ditugu. Bakearen ikuspegi kritikoa, ikuspegi feminista intersekzionala, arreta berezia jartzea tokiaren eta globalaren arteko dinamiketan, eta 2 esparru teoriko nagusi, bat, hegoaldeko epistemologia, eta 2, gaitasun kolektiboen indartzea. Hori guztia funtsezkoa izan da, ikerketa taldeen arteko hausnarketetan. Munduan eskuragarria dauden ezagutza guztien arteko elkarrizketa horizontal eta solidarioak defendatzeko beharra partekatzean. Era honetan, helburu nagusia da guztiontzako justizia maximizatzea, salbuespenik gabe, ama lurrarekin eta gainerako bizi adierazpen guztiekin harmonian. Hau da, esperantzazko narratiba bat onartzen da.
eredu nagusiarekin kritikoa agertzeaz gain, alternatibak eraikitzea proposatzen duena. Nori zuzentzen da kurtsoa? Beren gizarteetako bidezko etorkizuna lortzeko ahaleginean parte hartzen duten pertsona guztiei. Gizarte mugimenduetako ekintzailei, administrazio publikoetako langileei eta hezkuntza arloan lan egiten dutenei. Ez da titulazio akademiko zehatzik eskatzen, baina ikastaroaren ezaugarriek nolabaiteko prestakuntza maila eskatzen dute. Kurtsoaren moduluak. Ikastaroak 10 modulu ditu. Lehenengoa, hasierako aurkezpena. Gero, 6 modulu teoriko eta 3 modulu praktikoak izango ditugu. Lurralde azterketekin eta herrialde bakoitzean egindako ekintzekin lotuta daudenak. Modulo bakoitzak honako hauek dira. Bideo aurkezpenak, erreferentziazko materialak, foroak eta material bibliografikoa lagungarria. Kurtsoaren iraupena. Ikastaroak 10 aste irauten du, eta honako ordu karga hau dago. Lehen astean 3 ordu. Bigarren astetik 7. 6 ordu. 8. 10. 7 ordu, guztira 60 ordu dira. Oso garrantzitsua da ikastaroa egiten dutenen parte hartze aktiboa. Online modalitateak inplikazioa eta diziplina eskatzen ditu. Dituen aukerak aprobetzatzeko. Plataforma virtuala aukera asko eskaintzen dituen tresna da, baina pertsona, irakasle eta ikasle guztiek modu interaktiboan erabiltzen badute soilik gauzatuko da. Besterik gabe, esperientzia hau ilusioz eta arrisku sentsazio batekin hasten dugu, dakarren berritasunagatik. Baina, era berean, ziur gaude arrakasta izango dugula, konpromisoz eta ahalegin bateratuen aplikatuz gero. Hala izango da.